Maitia. Gaurko ekitaldiak bazeukan zentsua 81. urtea betetzen zelako frankistek herria okupatu zutela. Oroituzetik ez da bakarrik gaurko eguna, baizik eta ekainaren 13-tik hona gertatu ziren gertaera, 13an izan zen bombardaketa oso handia, eta ondoren jendea aldegin, jaumeak ebakuatuta zeuden ordurako asko, eta beste jendeak aldegin behar izan zuen. Orduan hori gogoratzea, frankismoaren impunitatea salatzea, eta beste elkarte memorialistekin beti eskatzen dugu simbologia frankista ezabatzea. Oraindik 2 urte daramagu hau lan honekin edo gogorapen hauekin eta reivindikazio hauekin, eta udalak oraindik ez digu kasurik egin. En fin, jarraitu beharko dugu hori eta esaten duguna. Orduko gertaera bizi izan zuten konbentzea eta biktimak dignifikatzea. Orduko frankismoak montatutako epaiketak eta salaketak eta hori dana deseustea. Hori ere elkarte memorialisten egin bidea da.